ezarri eta operazio honen handi bat egin zauzuten. Goizetik arratsan egon nintzen, mediku ergalde egiten, baina ez zaukun ni hork bat ere, esperantzarik emaiten, baina ez zaukun ni hork bat ere, esperantzarik emaiten. Iso egoiten nintzen, esperantza horren bila, ez bainezaken adiskide bat, osoa bezan umila. Pilotarekin jo nuelakoz, ikusi betikoz hila, jaungoikoari galdatzen nakon, Ziprien biztu da bila. Jaungoikoari galdatzen nakon, Ziprien biztu da bila. Jainkoak entzun ninduen eta finitu zen gau iluna, izaite hunen deusezaz zerbait erakatsideraukuna. Hospitaletik deitu ninduten, biztu da zure laguna. Benedikatua izan dadila, atzarri zinen eguna. Benedikatua izan dadila, atzarri zinen eguna. Beraz nintzen alferrik egon, mirakuluen menturan, amens gutziak ez dira hiltzen, naita ezinaren isturan. Ziprien ez dut nehoiz ahazten, lagun bat dutala zugan, otoizuk ere ez nehoiz ahantz, nik zonbat maite zaitudan. Otoizuk ere ez nehoiz ahantz, nik zonbat maite zaitudan. Hogeita 8 urte badira, istripu hori gertatu zela, eta adinean aurrera doan neurrian Ziprieni gero eta gehiago antzematen zailo. Istripuaren motorioak gero eta ageriago ikusten zaizkio. Baina bizi da, eta nolako bizipoza gizonak. Benetan txundigarria da haren uraia eta bizi nahi. Beste bertso batzuk, hauek ez dira nereak, asko zobeak baizik. Kaskasuri bertsolariaren aditzera izango duzu, segur. Oihartzu arrazen, eta bertsolaria ez ezik filosofo ondia. Gerra ostean, badakizue nolako egoera betralak bizi izan zituzten orduko euskaldunek, eta esate baterako, guk ezagutu ez ditugun gauza
gauzak dira, baina halako ordutan etxera joan beharra izaten zen. Behin, kaskasuri lagun batekin afaltzen ari zen, Oiartzungo ostatu batean. Halako batean, ordu jakin bat heldu zenean, guardia zibilak sartu ziren, ostatuan. Eta denak isilik zutitu eta kanporan zabiatu ziren. Kaskasurik eseritarren jarraitu zuen, eta bere lagunari ere esan zion, amaitu bat du gafaria. Ez, baina ez alduk ikusi norretorri den. Amaitu bat du gafaria. Ez, eseriari. Isarra zizuen bere laguna ere. Eta biak bakarri geldituta bernan. Eta guardia zibilen buru egiten zuena joan zitzaion eta esan zion. Y ustedes no hemos terminado. ¿Cómo que no han terminado? ¿Usted no sabe quién soy yo? No. Yo soy sargento de la Guardia Civil. ¿Y usted ya sabe quién soy yo? No. Coronel de mi cuerpo. Eta berea bidali omen zituzten, baina atealdia ikaina coronel de mi cuerpo. Eta kaskasuri golfoa zen eta bere golfo izate horrekin asko sufritzen zuena. Batzuk izaten dira golfo konsekuenteak, baina ez zen kaskasuriren kasuan. Zurruta gustatzen zitzaion, jokoa ere bai, eta bere burua oso estu hartzen zuen gauza horiengatik. Eta bertso hauetan nabari da erremin hori guztia. Sakonak, gogorrak, baina benetan zoragarriak dira. Kantatu zera mua, bertso bat edo bi, kaskasurik jarriak bere buruari, ustoik ez diotartzen bizi moduari, deskalabrua branko gertatu zait neri. Ojo gelditu nintzen, txikitandik, paretara iota, erorita handik. Juizio txarrak dauzkat, gaur askoren gandik, niretzat berri honik, ez dator inundik. Hau da zoragarria. Dama batek naizidan, karga hau arindu, pretenditu ninduen, edion agindu, ametskaiztua branko, geroztik egindu, gaixua errukinuen, ni hartu banindu. Aitak ere nahi zuen, bilok ezkontzia, baina ezen posible ni ongi portatzia, hobeda zer datorren konsideratzia, nola nahi hartzekua, ez da gurutzia. Enau inkomodatzen besteren lujuak, deklaratzera nua eure enojuak, txurrutak tiratzen hau, pixka bat jokuak, atarramentu honik ez dauka